Horrengo aztergaian azpiegitura ditugu. Azkeneko lau urteotan memoria egiten badezue, ikusiko dezue kale txikin, errege nagusia, hankaz gora jarri zigutela, urogiteri sarea eta berritzeko. Beste berrikuntza batzuk ere ondia, eta batzuk ere bidean datoz, parkestaliak edo parke bat hor kale txikin hoi doktor izin jarri dutena. Hondakinen kudeaketan ere aldaketak egon dira, sistema larriak ezarri dira, bilketa datuak ere horrek eragina izan du bilketa datuetan. Hiru hautagaiei atal honetan galdetzen diegu ea egindakoa nola analizatzen duten, gutxi egin da, asko egin da, edo beste modu batera egin bertan. Eta oraingoan ordena aldatu egingo da, eta ordenean lehenbizi Maider Reidens izango da, ondoren Mari Jose Izagirre eta hirugarrena izango da Andoni Orrez. Gure kasuan, nola digu denborarik eman azkenekoa esplikatzeko, sareko nahi salik ez da azkarren esplikatzen. Esaten ari ginean, udalaren baliabideak, kudeatu ditugun eta EH Bilduko eta hartu dituen eraginkor batean, orduan jakiteko, zure jakiteko, 2007ko aurrekontua 22 milioikoa izan zen, gerakina 5.000koa, horrek esan nahi du, 123a gelditu zala kaxoi batean gastatua. Eta 2018ko aurrekontua 22 milioitik aterata, gerakina 8.000 terdiko milioiak izango dira, eta horrek esan nahi du 128a. Argi dakagu beti gerakina egon behar dula, eta hori ona da, eta horrela izan behar du, baina karo, 120 goitik kutea, izugarrizkoa iruditzen zaigu, eta horrek esan nahi du kudeak eta ez dela bat ere ona izan. Eta alde hortatik, bere eragina izango du noski EH Bilduk, baina babestu dituzuen beste alderdiok inongo zalantzarik gabe baita. Bestetik, baita ere komentatu nahi genuen, batez ere 2011an behin eta berriz horrela leporatu zigutelako guri, mailegua eskatu daigu 2016ko abuztuaren 21ean, 5.000 ia 5 milioi terdiko mailegua eskatu da, eta zertarako erabili da? 2 milioi zeuden kredituak amortizatzeko, gila izan da hango interesako saltuak ziren eta nahiago izan dugula hori egin, eta inbertsetarako. Eta 3 milioi laurehun hortatik gaur egun gelditzen dira 0 euro. Eta zenbat ordaindu behar dugu, iaia guztia. Horrek esan nahi du, dirua ordaindu eta bultatu behar dugula, ezer egin gabe eta dagoelako gastatuta. Eta bai zerbitzutan sartuta, nahiko genuke alde batetik ur azpiegituran sartzia, eta hemen komentatzia eskerrak ezala kontsortzioari ziklo integralaren kudeaketaren lagatzeko proposamena aurrera atera, eta horrek baimendu gaitu guri udalari alde batetik diru sarrerak izatera, eta bestetik baita ere kudeaketa eta erabakitzera zenolako presioak nahi ditugun. Eta sozialistaren esker lortu dugu aurtengo tasak pizkatxo bat jaistea, eta horrekin neurri progresistak eta eskertiarrak aurrera eramatera. Eta bestetik hondakinetan sartu nahi dugu, eta horretarako ez dit denbora gehiagirik emango, baina dakizuen ez bezala guk ez gaude gisaren mugatuaren horren babesak, eta gero esplikatu diken lasaiko. Mari Jose, lehen esan dudan bezala, EAJ klabea izan da, azpiegitura zitz egiten dugunean, inbertsioak gauzatzeko garaien. Parkeak, estalkiak, margoak, bankuak, kolumpioak, denak ondo daude egitea, mantenduranak dira, eta ondo daude eta egin behar dira gainera. Baina Andoainek urgentziak izan ditu lehialdi honetan. Ez ja lehentasunak, urgentziak. Eta urgentzia horietako bat ursarea izan da. Ursarearen berritzea urgentea zen. Ursarea berritzen hasi baino lehen, beste erabaki bat hartu behar izan zen. Eta zen, ura kontsortzioak gestionatu
edo publikoa izan udala gestionatu. Hor, EH Bildurekin ezberdintasuna genituen hasiera batetik. EH Bilduk esate zuen ura konsortzioak gestionatu dezala. Eta gu, firme eta tinko, erabaki hori aurrera eman dugu. Gu, geunden, udal gestioaren alde. Publiko gestioaren alde. Horren alde ginen. Eta eskerrak hori gauzatu zen, eta denborak arrazoi eman digu. Udaletxeak badu bere ura gestionatu eta badu aurrera egin guzti horrekin. Eta horren ondoren, azpiegituren berrikuntzekin sartu ginen. EAJak mahai gainean jarri zuen planifikazio bat 4 urtetan bete beharrekoa. Bueno, planifikazio hori, bai, obra batzuk egin dira, hor daude, kale txiki, Jon aipatu dituna, kale txiki, kale nagusia. Eta kitxo, horraino iritxikia. Badaude beste obra batzuk kajoian sartuta geratu direnak. Eta EAJak bere programan txertatu dituenak. Adibidez, Karrika eta adibidez, Leizotz. Leizotz, lehen Andonik aipatu ditun parte hartze prozesu guzti horietan azaldu da Leizotzen beharra. Eta Leizotzen azpiegitura egiteko beharra. Hoi azaldu da, baina ez diozute inolako kasurik egin. 8 urtetan ez duzute ezer egin. Hoi alde batetik, eta bestetik hondakinak. Guk beti bultzatu dugu txipadun hondakinen, txipadun edukinontziaren ezarpena. Eta gaur egun, ezarreta dago, 160ko tasara iritsi gea, gehiago nahi dugu, horrekin ez gara konformatzen, gehiago nahi dugu, baina hor ere diferentzia genituen. Txipadun edukinontzia etzan EH Bilduren eredua. EH Bilduren eredua atezatekoa zen. Eta garbi esan ziguten edukinontzi mai batean, bultzatu behar bazan txipadun edukinontzia guk bultzatzeko. Eta hala egin dugu, 2012 urtetik guk bultzatu dugu txipadun edukinontziaren ezarpena. Eta gaur egun, iritsikea adostutako portzentai horietara, baino exigenteagoa gea eta gehiago nahi dugu. Lehenengo argitu nahiko nuke, ur kontsortzioa erakunde publikoa da. Eta gainea, zuek kudeatzen nahizaten herri asko eta asko, eta dela kontsortzio horren barru. Hori hasteko argitzeko. Arrazoi dute bai Marikosek eta bai Maiderrek, Andoainek premia handi bat zaukan. Zara, urazpigitoren sarea. Eta horri, saiatu behar solduzte bat ematen, eta eman egin zaio. Azken urte hauetan, 1900 metro ogiteria konpondu dira, hasi kale txikitik, Juan Bautista Nolaino, Joaquin de Arreta, Beldari, Goiburu, eta zer guztietan. Eta horrek, ahalbideratu du, urtero 800.000 metro kubiko ur gutxiago galtzea. Eta galtzea eta ordaintzea. Zerdikan, tuberien, egoera txarrengatik urtero 800.000 metro kubiko ur galtzen ziren eta ordaintzen zituen udalak. Ordu, nik uste, hau ez gaude da denon, hoizaka da Andoainek beharrezkoena eta hori egin du udal gobernuak. Beste gauza garrantzitsu bat argiteria zen. Eta legegintzaldi honetan, kaleko argiteria osorik aldatu da. Eta gastua murrizteaz gain, argi hobe ematen da. Gainera, argi puntu berriak jarri dira eta berriak jartzen jarraituko da. Azpiegiturekin edo, arrate frontoia badakigu zein egoeretan zegoen eta gura berritu da. Eta horrek arreduna da, bigarrengo kiroldegi moduko bat sortzea eta frontoiko instalazioak hobetzeaz gain, arte martzialak eta gainerako kiroldegi ere izugarrizko arnasa eta bultzada egon. Eta hondakinen inguruan, adostasuna lortu da, eta adostasun horri esker sistema bat jarri da martxan, eta gaur egun 175ko birziklapen tasa bat daukagu, nun tolosaldeko batazbestekora iristen gea. Egia da, hortan ere zorrotzagoak izan behar deuda, fintzen jun behar degula, baina jadanik sistema martxan dago, eta egin behar dena da, findu eta egunez egun hobetzen jun. Baina uste,
argi dago da zeintzuk dian, guk egin dituguna eta gure lehentasunak dira. Bueno, badirudi zuen lehentasunak aipatu dituzu, baina uste dut bat ahaztu zaizula. Eta hau da, herriko saneamendua. Europako normatiba ez gara betetzen ari. Gaur egun, oraindik, Andoaingo ur zikin guztiak zuzenean Oria ibaira botatzen dira. Andoaingo ur zikin guztiak zuzenean botatzen dira Oria ibaira. Horren inguruan, abisuak jaso dituzue udaletxean, hori konpontzeko, eta ez dezute ezertxo ere. Eta gero, aipatzen duzue ekologismoa. Ekologismoa hori da ekologista izatea? Azeredua. Eta argia, bai, aipatu duzu, argiteria. Ondo dago, berritu egin da, puntu berri batzuk jarri dira, baina oraindik ere gehiago egin behar da. Eta sozialistei esan, beraien gobernu garaian, ez dutela txanpon bat bakar ere gastatu ursarea berritzeko. Bakar bat ere. Argiteriakin hori izan dut, puntu berriak adibia da ezartzen eta ezartzen jarriko dugu da. Hortan ez dago zei. Eta urzikinen inguruan, badakit, ni ulertuko dezuenez, beraiek azken dago urte hauetan egunero udaletxean egon dira, eta ni oraindik ez nago udaletxean, eta hor gai guztiak ez ditut, ez dakizkit beraiek bezala eta egun baina badakit, atzo izan genuen bilera batean aipatu zutelako gai horrekin daude, auzoetako bilerak egiten nahi gea, gai hori atea zen, eta badakit horren gainean daudela, eta ziur nago gainean, legegintzaldi honetan hori konponduko dugu. Bai, Andonik aipatzen zuen irtenbidea urari eman diogula eta hori argi dago, gauzak india, baina gogoratu nahi dugu, oraindik fase asko daudela pendiente, eta nik ez nuke esango Marijo, zuek jarri zenituela mahai gainean gauza guzti horiek, baizik eta teknikoek jarri zituztela planifikazio hau, eta hori esker guk aurrera eman diogu. Eta baita ere, zuk esaten duzu beste instituzioetan zaudetela, eskartuko genizuke gauzak ere Andoainera ekartzea, gukin dugun bezalaxe Arrante frontoiako obrekin eta Ferratabidean proiektua aurrera eramatearekin. Eta hondakinetan sartuta, dakizuen ez bezala gu limitazio horrekin kontra gaude, batez ere guk uste dugulako jendeak nahi duen egun guztitan irekitzeko almena izan behar dula errefuxiaiteko, eta egilea da datuak daudela ematen du 170 iritsi garela, eta guk uste dugu hori izan dela batez ere udalak ontzi guztiak banatu dituelako etxez etxe, eta orain bai iaia familia guztiak organikoa birziklatzen dutelako.